Llega el otoño y desde los bosques más frondosos, Telepizza te trae una selección de las mejores setas en la nueva Telepizza de temporada. Telepizza, el secreto está en la masa. Asier Santanarekin, bueno, Asier, emaitza honen ondoren gaur porrota Atletico Madriden aurka. Bai, bueno, badakigu futbolen azkenen arire guzti zaiak izaten diela, eta bueno, Atletico Madri bagenekin jokalari ona, eta onak eta ekipo ona zala, bueno, nik uste eta saiatu behala, intentzio guzti jarri dugu, badakigu ez dugula ondo atea, asko dugu hobetzeko, bueno, gaurko partia berako txigo, baina, bueno, alare saiatu beha, intentzio guzti jarri dugu, altxatu eta horrengo partidu begira jarri barria. Gaur bi izan zaikusitu goza, lehenengo zatian, ba, taldeak erasoan ba, aukera ugari sortu ditu, gaina igual beste gol bat sortzeko ere aukera izan du, baina bigarrenean ba, koste egin zaio. Bai, nik uste lehenengo zatin ondo gehala eta pazientzi duk edula, baina bigarren zatin amaika o amabigarren minututik aurrean nik uste pazientzi galdu duela, saiatu gea partidu azkarri jokatzen, azkarri irabazi nahien, eta gainean ba, nik uste nahastu ingeala, jokalari batzuk lekuz kanpo denbora asko egon die, eta horrek jokoa bera nahastu du eta desordena ekarri du. Bueno, holako partiduak jokatu behar die, ondo ez zaudenen jokatu behar da. Bueno, horko partiduak bueno, ikasketa bat emate dugu, baina bueno, urrengo partidua begira jarriko geha aldan azkarren. Urrengo aste buruan, Getafera bisita, Getafe beren aurka, talde ona dakate, bigarren posizioan daude, nola ikusten duzu urrengo partida? Hombre, ba, partidu gogorra. Gainea, ba, bueno, ba, ez dugu sentatzen bezala bigarren daude, jokari veterano batzu badituzte gainea, nik uste dut emaitza honak ba, bueno, ba, jokalari veterano horiek lagunduta daukatela, baina bueno, gure buruari begiratu behar dugu, ahalik eta azkarren burua altxatu, aste ona egin, eta bueno, hauek, jokalari hauek erakutsi dute zenbait daukaten, eta hurrengo partidu ez dauka zertan gutxi izan beharrik.